Kaixo, bideo honetan ikusiko dugu etiketa bat Moodleen nola sartzen dan. Baliabidetara etorriko gara eta hemen dekogu etiketa gehitu. Eta bertan idatzi beharko geunke etiketaren testua. Gogoratu, zetako balizo zeban etiketa batek, ohar bat idazteko, izenburu bat ipintzeko, aurkezpen txiki bat egiteko, bai, eta testua idatzi leikegu, formatua aldatu, gero ganera lotura bat behipini leikegu, argazki bat sartu, emotikonoak, bideoak, formulak eta kalkuluak bebai. Orduan, adibide moduan ipiniko dut nik tareak adierazteko erabiltzen duten testue. Adibidez, formatu aldatuko dut apur baten, baltzien ipiniko dut, eta hoen engo dutena izango da argazki bat ipiniko dut. Orduan, hemen klikatuko dut, irudiak txertatzeko lehiu ezabalduin jate, lehenengo gaian, eta hemen dekot prestautute. Bai, gogoratu zelan egiten zan hau. Examinarreri moten dutzen, topetan eban ordenagailuen non zegoen irudie, igo eta listo, hemen agertuko litzake. Orduan, hemen klikatzen dut, eskumetan ikusten dut zein da nire argazkize, hemen zein da argazkine URL, eta gogoratu beti ipini behar dugula testu txiki bat. Eta hemen eukiko neuke nire etiketie. Bukatzeko, gorde eta bueltatu ikastarora. Eta hemen dago.